Hau ez jakinen antolatutako gozotat izan da, orduan espero genuen jendea biltzea gu aritutzen gaudenak eta biltzea espero genuen, baina hanbesteko erantzunen nik pertsonalki genuen espero. Baten izena daukan talde batek bere herriko jendeare mutxu itzen du, eta gaina gure inguruko jendeate ikaragarri mutxu du eta erantzuna oso honezen da. Gaina jarri dituen tobik izan dira pixkat, zehose txikigu egiteko idean. Ez baina azken leku gehien amintzat txiki gatu eta jenean aldetik izugarrizko erantzun izan da. Txikitati beti atxona amarien hartu da beti erasotan hiltzen ino. Da nik hasi nintzen hauxe. Pedro Mariotainoen eskolan etzitze bertxoko txapelketa bat ozala itxezala Gipuzkoa maila eta denboek ez klasean bi bertxo lai ezteko eta nik ingo nitxula. Honek hartu gaina goatzen naiz, klase ordu erdi baten bi bertxen itun da, bi aldu zitun da, bigarren premio irazen. Eta hortik egon irazle gabillo nula eta apuntatzeko bertxo eskola eta maiakin hasi ginean ordu taldi ezekan hastia zuen. Hasi etxen nik igean nintzen garaian hitzetik hortzera beti ikuste duen, igean atxaleta beti itzertik hortzera ikuste ginen, jo Lazko txik eta Fernando Amezketara eta bitenak ikuste egizkin. Eta beti bertsoa, bai, doinuk eta beti burun, da gero horrizate ginen bolada bat, ni nago oso ondo batzen, ni txikien itxen da, baina atxekin bertxotan da hitzen itxen da... Guetxean, bai, bertxotalia bai, eta baina, ez zen. Ez da recuerdo gaitxata bertxotan, ez dira, izatxu, inor, etxean bertxotan. Baina eskola hasi eta maizuk eta zete, hiru lau urteekin da nola bertxotan, aitzegin gana. Joan da biloko bertxotan aitzegin gana, eta ego batzeko saio bat, beti danak batzeanak. Bideo bat ego benua, baina 5 urteekin inoan eskolako zuboien samila go festa. Eta gu bertxotan, ibere gula, eta bertxoatzuk prepatu zizkibela. Gu batean, batuko dut. Bertxo eskola lehen garai batean izan zen zizukiten, gero gu ibilinen garai hartan da. Gero bukatu zen, gero handa 6 eta gero uste duneekin berriz iztu zen, ez? Oain bertso eskolan aldetik gintzet, behaztin daukeu gaztekin hasteko intentzioa, udaletxen erantzunen zai gaude, hau ikuste almotea behar muitzen dien, eta hoize, baina baukeu asmoa, baina momentun ez daukeu bertso eskolan. Gure herrin beti izan da, bertso zaletasunak ikaragarrizko indarra izan di beti, eta baina bai jendea pila bat, muitzedek. Ozin saio eta zintzurkildarren beti izango. Egia, eta ere bat zaila bertso eskola, baina herri txiki bati bertso eskola urte asko nahi. Horretik. Eustia, holako momentu puntualetan igual bai puntu. Elkartu ingeala, ez? Den bakoitza bere aldetik ibiltzen zen, edo ez zaunek bai, baina azkenen denak elkartu eta batea bertxotan eta batea gauzek antolatzen ez geha hitu baina arte, harituz sortu dan arte. Lortu duen gauzik gaundina uste hori dela, ez? Herri ezberdineko jendia bertso mundun ibitzen dena, bai bertso eskolan ibitzen dena, bai bertxotan igual urte batzuk bada mazkina, edo besti gabe bertso zalia dana, edo bertso saiota jutiek uste dezaiona, eta ni uste hori sortu diteun ekimene bitartez, ez, herri arteko txapaketa hau bakarri, baizik eta hilia zeba antolatu zian, bertso saio ezberdinak uste, horren bitartez, jendeoi elkar ezagutzea eman dugula, ez? Bai, eta bai gaina hasi nahi duen antzakore, zeok erreferentzia eta noa joun, o zeinekin nitzein, o bideo bat dintzate irikita. Gure azkenen laune, oan gaitugen launak horren ari gaitu, bertsoan bitartez. Nervioso nintzen. Nervioso nintzen. Baina oso esaz jo honakin. Bertxotan ondo ina, nintzat? Nire nervioso, esan. Azken nizte izanan taldeko dalako eta azkenen zue burubakin bakarrik ez zuaz, bestiekin ere bazuaz, da egin inezu, besteen gatik badale, eta gero azkenen, etortzen zira, bai, andoainen, bai, herri artekoa da, txapaketa txikila, baina zuk tablado jotzizea, zintzurkinen izenak eta gero ikusten zizu, jende arte, hainbeste zintzurkindar, andoainen erdeia zintzurkindarra zitxon, da, hortia, bersotan egin deidek. Zurkilen izan saio hartan, andoainen da, zozela zegoen tablaua, guztu, zurkilen da. Dana betetazion, endia hemen, atzekoekin hona ikutsi ziala. Saio danak saio duinek ditugula. Saio duinek ditu eta uste... Nik uste txapelketak guztin atela saio guztik duinek. Horreztek jun saio bat gaurkoa desastreratea. Nik uste denak kantatu duen guztik, ofizion bat lanain bat bintzetin deula, gogoan gertzeko mokoa. Baina ariketak ez ditu azkenen zailek, orduan ariketa zailek ez baldin behar konfiantza gehiokin sentitzea, eta
Itzegin herriko aurren. Zaurrekin Bai. eman ditze beste txispa bat, ando endarrak hor. Barronen ja pixkat lertu zuen, eta gero danak handi zeika. Hain ari tiraga. Gu izan gaitu diferentek. Bai, beti zen. Bai. Zuen agurra nik usizki eta agurra ona ditu, baina gurek aztuta eta hola biltzea dituk. Finalen ez teologi paseko, baina. Uitxete hori, Hori. Finalea jatzea geneko. Nik hasieran esan dit, gu taldea ateatzeare gutzako nahikoa badala, orduan. Finala iritsitazu iraztea ja izango, Ez iraztea, no zen, lasek. Txapelketa dihua, guk nahi bezain txugun, ta orain finalian behar gera jardun. Ikusteko etorri kontra jotalagun, zizurkilundarrek nola irabazten degun. Zer, nik horri erantzun. Ni, zein dit? Romper hielo esaten. Finalera iritsi ta horrekin alai, zizurkilek irabazten edukiko du jai. Baina gauza bat degu gaur garbi utzi nahi, aurretik lagun gera ondoren ere bai.